Gaur Lizarratik Karla Ruiz dugu gurekin, musika eta antzerki munduen artean dabil, beraz goazen berarekin hitz egitera eta ea zer kontatzen digun. Ba, ongi etorri, Karla? Mi esker. Zer moduz? Ondo. Ongi. Bai, plazer bat, berriz hemen egotea. Berriz hemen, baina platoa aldatuta. Bai. Eta zu baita ere beste proiektu batzuekin esku artean, ez? Bai, mantentzen dugu berdinak, baina orain gitu zezkio, beste asko. Claro. Lehen, etorriak zineten, zuta Alba, zaunkari buruz hitz egitera, ez? Bai, hori da. Eta orain zaunka ere jarraitzen duzue izaten, ez? Eta hor lanean zaudete. Bai. Bueno, egia da pixkat aldatu dela, Vale. Alba joan zen eta etorri ziren beste bi kide, Pau eta Marta. Eta gaude pixkat azkenengo boladan ikusten aber nola zer nahi dugun, ez? Uda izan zen oso atope, kontzertu pila eta oso gustora, orduan aber nola jarraitzen dugun energia honekin zer egin nahi dugun eta guzti. Bai. Egia da, Pau ere egon zen, Bai. hemen. Eta gero sortu duzue beste talde bat ere elkarrekin, uste dut. Bueno, ez da, berez, Pau, kantautore bezala zegoen, bere kabuz eta pixkat nekatuta zegoen, bakarrik egotez. Bai, hori da. Orduan, hasi zen lagunei esatenean nahi zuten berarekin jo, pixkat Pau eta banda egin. Vale. Eta, claro, ezkenean lagunak musikariak, nortzu gara zaunkalariak, bai. Ja. Orduan, gaude zaunkako kideak, jende gehiago. Beste batzuk. Bai, beti esaten dugu zaunka garela Melokoton Giganteren sektore feminista. Ah, bale. Osea, Melokoton Gigante da berak egin zuena hori, Pau eta banda hori, ez? Hori da, bai. Eta... Bere abestiak abesteko eta beste batzuk Vale. sortu ziren, baina printzipioz bere musikari gorpuz gehiago emateko. Ados. Vale. Eta, guazen pixka bat aurkeztera, hasieratik hastera, ze nortzan edo nola kokatzen zara zu artearen mundu honetan? Oraintxe bertan nago pixkat bilatzen etiketa hori, Vale. badakizunez, ikasten ari naiz arte dramatiko Bilbon, orduan badagor profesionaltasunaren arloan antzerkiaren inguruan murgiltzeko nahia edo orina, eta hor ikusten dute etorkizuna, nolabait. Baina bestaldetik musikaren partetik eskenago oso atope, zaunkarekin, Melokoton Giganterekin eta orain ezkuturekin dela sortu den beste talde berri bat. Ere oso gustora sentitzen naiz hor musikaren arloan abeslari bezala batez be. Baina bai ere konpositzaile edo sortzaile bezala. Nik igual esango nuke, orokorrean etiketa bat, artista barra sortzaile multidisciplinarra naizela, ez dakit. Bai. Orain nago pixkat praktiketan, pixkat hor begiratzen aber zer den nahi dudana. Claro. Bai, igual bi mundu horietan, ez, murgilduta antzerki eta musikaren munduan, baina bai, azkenean, artista sortzaile eta gainera izan behar zara pixkat denetatik, ez, mundu honetan. Bai. Badirudi. Aurrekoan esan zidaten, nola izan zen? Goiara bat duzu, eta munduko kaldero guztietan sartu duzu goiara. Bai. Musika bat horretan ari. Bai, orain frogatzen eta ber zer den gehien gustatzen zaidana, non dagoen... Dena den, uste dut ez dudala zerbait hautatu behar, flexibilitatearen ate hori bertan dago eta ez dut ikusten nire burua gauza bakar bat egiten bizitza osorako. Musika asko gustatzen zait, antzerkia, baina baita ere, produkzioa, gestio kulturala, badakit kulturaren arloan eta artearen arloan murgilduta jarraitu nahi dudala, fijo, baina zeremuetan, hor nago, pixkat, denak dastatzen, zein den nire etzat. Claro, eta diozuna baita ere ez, igual, denboraldi baterako izan daiteke ez dakiz zer, eta beste baterako beste ez dakiz zer, ez? Bai. Baita ere nik uste, hezkuntza aldetik beti sartu digutela buruan, zerbaitetan espezializatu behar zarela, horretan ona izan eta hori zarela zu, ez? Zu zara, ez dakit, musikaria edo, zu zara, jo que se, futbolaria edo, zu zara, baina benetan gauza asko gara edo izan gaitezke, ez? Orduan... Bai, niretzat gauza da, ere arriskoa dagoela, ez? Azkenean denetarik frogatzen duzu, denetarik egiten duzu, baina gero ez duzu, sakontzen, ez? Bai sakondu alduzu, baina ez da berdina. Gauza batean bakarrik bazaude, haude hor, a full eta hori ematen dizu aukera,
sakontzeko eta bilatzeko gauza horiek berezi direnak, ez? Baina, momentu honetan niretzat hoberena da hau, frogatzea momentuz eta ikusiko dut aber non sakondu nahi dudan, edo ez, sakondu, ez dela egin behar. Claro. Baina, bai, egia da, sistema eramaten zaitu horra, ez? Eta identitate hori zure burua identifikatzera lo máximo posible. Hori da, horrekin definitzera, ez? Eta gero, baita ere, frustrazio puntu batera eraman altzaitu, ez? Ni hau baldin naiz eta hau ez duanean egiten edo, igual ez duanean ez dakit zer lortzen edo, orduan ez naiz ni edo non nago, ez? Bai, eta gainera horrelako profesio baten, ez? Zaudela, bestearen begirada kontuan izaten momentu guztietan, behar duzu bestearen begirada nola baita, gehiago edo gutxiago inportaba bat zaizu, baina beharrezkoa da. Claro, azkenen zerbait sortzen nahi duzu, bukatzen dela bestearen interpretazio edo feedback horrekin, ez? Bestela ez da... Naiz eta, agian batzutan ez duzu nahi, feedback horrekin jasotzen duzu. Bai. Beste egunean ari ginen ez abaidatzen artea zen etxean egiten duzun zerbait, ez? Eta elkarbanatzen duzun... elkarbanatzen ez duzun hori. Eta hor dago benitzate gakoa. Artea izan daiteke, bai, baina egia da artea bukaera bat behar duelan batzutan. Bueno, ezagit. Ez da baida dago hori irekia. Claro, bai, irekia dago eta meloi nahiko handi bat da, ez? Bai. Askotan esan digute, ez? Antzerkia bukatzen da edo obra bat bukatzen da publikoarekin konpartitzerakoan, ez? Eta nahiz eta konpartitze hori gertatzen denean gero jarraitzen du, ez? Eta mugagabea da, ez? Bai. Baina, klaro, diosuna, ez? Baina nik igual nire etxen egiten dudana, ezin da artea izan, igual izan daiteke, ez? Baina... Ja. Bai. Zein da artearen helburua, ez? Bai. Beti izan behar du soziala edo izan daiteke pertsonala erabat. Niretzat badauka oso aspektu soziala artea. Arte sortzearen erresponsabilitatea. Baina, bueno. Eta beti izan behar da horrela? Ez. Ez. Ni adibidez baditute abesti pilo niretzean egiten ditudanak eta niretzat direla. Ez dut konpartitzeko beharra, ez dut sentitzen. Nik igual idazten dut abesti bat edo jotzen dut abesti bat gitarrarekin, eta abesti hori da bakarrik nire pentsamenduak ordenatzeko modu bat. Eta hor geratzen da, eta pasatzen da denbora, eta igual entzuten dut berriz, eta listo. Eta ez da beharrezkoa norbaitekin konpartitzea. Baina gero beste gauza batzuk bai. Eta, batez ere, bai, batzutan bai da beharrezkoa. Bai, eta helburu bat baino gehiago izan dintzazke, ez? Arteak, izan daiteke gauza bat pertsonala zure burua ezakite garatzeko, edo diosuna, ez? Emozioekin jolasteko, edo, ez? Eta izan daiteke gero beste helburu sozialago bat, edo beste helburu komunikatzaile bat, edo... Egia da, gauza dela zuretzean egiten duzun artea, ez? Edo sormena, eta gero eszenatoki batean egiten duzuna, ez? Eszenatokian bai daukazula botere bat, eta hor bai erantzunkizun bat daukazula jendearekiko. Orduan nik uste hor bai dagoela desberdintasun handiena, igual, ez? Badakizunean norbait entzuten ari dela eta zure hitzak hartzen ari dituela, aber esaten duzu eta nola esaten duzu eta ze transmititu nahi duzu. Horre igual arreta gehiago jarri behar duzu, nik uste. Eta beti da nik izan duzu gustu hau edo artearekiko? Txikitan ere... Bai, ni beti izan naiz oso farandulera. Egia da gero 18 urtekin joan nintzela Londresera eta ikasi nuen politikak. Eta relazio internazionalak, bai. Hala, hasiten nuen gradua Londresen? Bai, joan nintzen lan eitera eta urte bat eta gero hasi nintzen ikasten bertan. Bai, orain pentsatzen dut eta ez plan, ke? Bueno, guai, Bai, oso. Baina egia da momentu hortan utzi nuela oso alderatuta artea orokorrean, baina ni txikitatik egin dut antzerkia herrian, geneukan tailer txiki bat herriko jendearekin, zuzendari batekin. Hori Lizarran bertan? Larrionen. Larrionen, bai. Eta hasi ginen, ni neukan, ez dakit, 14 urte edo, eta, gazteago agian. 12 urte, eta Londresa joan nintzen arte, eta gero bueltatu nintzen Londresetit, eta jarraitu nuen beraiekin, beraiek jarraitu zuten urte horietan.
Orduan beti izan da nire bizitzaren parte oso handia. Eta musika, txikitatik ikasi nuen musika pixka bat, oso gutxi. Baina egia da oso presente egon dela beti herrian, ere beti zeuden lau gitarra, edo zen bazkarian, beti zeuden jaleoa, farandula, eta niri asko gustatzen zitzaidan abestea. Egia da oso ere hobby bezala neukala, baina ahaztuta. Eta gero, pandemia eta gero bapatean sortu zitzaidan horrelako beharra, bai, eta bapatean sortu ziren proiektuak, nik ez nituen bilatzen, baina justo lagun bat aktorea dena ere Maria Araiz, ez dakit ezagutzen zu, berarekin daukate konpainia bat. Egia da, bai. Bera proposatu zian egitea proiektu bat Lope de Vegaren inguruko obra batekin, eta gainera ziren zen gehiago nire arlo profesionaletik abiatuta, izan behar nintzen dinamizatzaile moduko bat ikastoletan egiteko, baina azkenean sortu genuen pertsonai bat, eta erabat aldetu zen proposamena. Eta hortik antzerkiaren gauzarekin hasi nintzen pentsatzen, eta zergatik ez bide hori jarraitu, ez? Bai, pentsatu nuen, 18 urtekin nire burutik pasatzen. Ikasten badut hau, baina esan nuen, keba. Berez Londresen joan nintzen bi klasetara, antzerki klasetara, eta esan nuen, ingelesez ezin dut antzeztu. Claro, es que movida bat da, ez? Bai. Eta esan nuen, hau ez da niretzat, eta ja, aztu nuen. Baina hori gero Mariarekin, hasi nintzen pentsatzen, eta igual. Eta justo aldi berean, Alba eta Albarekin hasi nintzen biltzen, musika egiten, eta sortu zen zaunka, oso organikoa dena, eta batean, hemen nago. Ja, eske egia da, Lizarran beti egon dela nahiko kultura potentean musikarekiko, ez? Baina bai, COVID-en ostean izan zen, horrezakit loraldi bat edo, ez? Bai, egia da, bai. Jendea gogotsu zegoen, musika asko izan da beti danik, eta orduan ikuste proiektu asko zeudela hor stand-by, eta jendea zegoela gogoekin gauza berriak ateratzeko, ez? Izan zen igual ere puntu de inflexionez, gure buruarekin, ez, izan genituen nahiko hausnarketa potenteak nik uste, ez? Izan genuen denbora beretan pentsatzeko en plan de zain naiz bizitzan egiten, ez? Eta izan zen geldialdi bat, nik uste jende askori ez aldatu zitzaiela. Bai, fijo. Niretzat bai, vamos, eta uste dute jende askorentzat. Baina baita, zaunkaren bitartez ere hasi ginen adibidez Lizarran elkartzen musikari asko, ez? Eta Pauren proiektuaren inguruan ere, orduan hasi ziren sinergia batzuk sortzen, eta hor proiektu oso politak ateratzen joan dira, eta nik uste dagoela sare polita, bai. Eta kulturaren arloan ere Lizarran saiatu eginda sortzen elkarte bat bezala, musikari guztien beharrak asetzeko, ensaiatzeko lokalak bilatzeko, incluso musikarien erreleboa era bermatzeko nolabait, ez? Gazteak nolabait elkartzeko ere musikariekin eta horra beste sortzen den. Egia da orain pixkat geldituta dagoela proiektua, bakoitza bere bizitza. Baina bai oso proposamen guapoa zen eta berriz ere. Eta proposamen hori nondik jaio zen, gazteen aldetik? Bai, hasi ziren Pau eta beste pertsona batzuk biltzen eta hitz egiten, beharrezkoa dela lokal bate taldeentzako, ez dagoela infrastruktura taldeak ensaiatzeko, ez da jotzeko, ez da materiala gordetzeko, ez da ezer. Orduan, hasi ziren behar horrekin biltzen eta gonbidatzen beste musikari guztiei. Eta sortu zuten, berez, pasagan urtean egin zen Lizarrako kultura eguna hor plazan, eta taldetxoak joaten ziren pasatzen bi abesti edo jotzeko, errebindikatzeko Lizarran badagoela kultura asko eta kultura egiteko behar asko, eta bermatu behar dela espazio bat edo hori garatzeko. Eta baita interesgarria da, diosuna ez, gero gazteriaren errebelebo hori bermatzeko eta ziurtatzeko, ez? Askotan baita ere gertatzen dena da, eta gehien bat, ez da gitan hogeita bost urte bitarte edo, zaudela hor nahiko urte kritiko batzuetan, ez? Nera ez aroa, zaudela hor igual, ez dakizu, incluso nortzaren, ez? Zure identitatea aurkitzen, bilatzen, ez? Galduta, eta askotan, artea izan daiteke superpotente aurte horietan, ez? Baina batzutan ere, zailezkie igual espazioak edo ematen, edo ikusten da, ez dakit adibidez antzerkiaren kasuan ikusten da, como
helduentzako gauza bat bezala, edo baita ere elitismo horrein klase, eta klase asunto hori beti ikusi da ere antzerkian, ez? Bai, egia da igual antzerkiaren arloan Lizarran adibidez gutxienez, bai, daudenez talde batzuk ja oso ezagunak dizkilkarrak edo, eta hor badaude gazteak ere, pues, espazioa jabaz badago, ez? Vale. Sartzeko. Baina musikaren arloan nik ikusten dut saiago dela, ze nora joango zara zure lagunekin musika egitera, bai, kalean egin dezakezu. Baina neguan hotza. Claro, neguan hotza eta gero bateria bat jarri nahi baduzu nonbait, edo gitarra entxufatu eta behar dituzu espazio bat, pues, pixkat, yo que sé, pues insonorizado, ez dakiz zer. Bai. Eta hori 15 urtekin, pues, en el txabizke, sabes? Baina txabizke, pues, igual beste lagunak daude, eta ezin duzu, nik uste dena den, mutilen kasuan errazago dela. Ez dakit zergatik sozializazioagatik, hezkuntzagatik edo dena delakoa. Mutilek errestasun gehiago dute hori egiteko, elkartzeko eta jotzeko, baina neskak, bueno, ni behintzat horrela bizi dute, osea, nire herrian adibidez, barri honen dela super txikia, gazteak elkartzen ziren eta egiten zuten musika, baina gu ez geneukan hori egiteko, ez genituen erreferenteak edo uste genuen ezin genuela hori egin. Eta uste dut orain, osea, berdina pasatzen da, baina, bueno, gutxienez, ketaldatzen ari du, ez dakit. Bai, osea, nahiz eta gizartea ez aldatu izan, ez? Osea, bai, erreferenten kontua oso garrantzitsua da baita ere, ez? Ni hori ditzen naiz gazteagoa ginenean, osea, nik kantatzen dut como el culo, eta baina beti ez como, venga, sartu behar dugu talde punki bat, ez? En plan, ez? Zergatik ez, claro. Hori, zergatik ez, baina ikusten zenituen hori gehienak zirela, ez? Mutilen taldeak, ez? Edo, eta ez zenuen erreferenterik edo diozuna, ez? Eta orduan, kantatu gabe edo kantatzen jakin gabe eszenatoki batera igotzera, era como impensable, ez? Gero ikusten zenituen zure laguna, zirela mutila, que cantaban como el culo baita ere. Eta ez dut esan nahi hori izan behar dela horrela, ez? De hecho, gehiengoak ez dira jarraitu, azkenean, ez da... Ja, baina, bueno, nahiz eta gero ez profesionalizatu... Hori da, ez, baina... Espresio hori egin alizateko edo... Askatasun ariketa bat bezala. Hau egin dezaket, berdin hobeto edo txarrago abestea, baina egin dezaket eta ondo pasatu dezaket. Hori da. Gainera, nik uste, nahiz eta ondo abestu, batzutan ere, mugak jartzen ditu gure buruei, ze beti hobeto egin dezakezu, ez? Beti hobeto, eta gero ikusten dituzu, hainbeste talde direla, pues un kuadro, baina berdin du, ze jendea gustora entzuten ditu, ondo pasatzeko, bai, eta jazta, eta hori lantzea, nik uste garrantzitsua dela. Osea, sobre todo hori gazteekin lanketa hori egitea. Bai, baina, tarea. Eta adibidez, Lizarran badaude talde mixtoak ere, edo gehiengoak zarete neska taldeak edo mutilen taldeak, edo nola... Pues, oraintxe bertan, zaunka gara neska talde bakarra, ez mixtoa. Bai ez, a ver, no me estoy colando. Ez. Eta gero, mixto de melokotón gigante, eta gure lagun mutilak. Eta bolbora, orain Judita beste beraiekin. Baina beste guztiak nik uste mutilezkoak direla. A ver. Bai, osea, Lizarra eta Lizarraldeko, baina inguru txiki horretan. Bueno, da gero dago Jun, direla bikote bat neska eta mutila, helduagoak direnak. Baina, bueno, bai, osea, gehiengoak mutilezkoak dira. Osea, hori horrela da. Baina, bueno, osea, eske normala da, osea... Bai. Daramagun historiarekin, pues, poliki aldatuko da hori. Hori da. Bai. Eta orain Bilbora joaterenan nola eramaten duzu, osea, nola izan zen aldaketa hori baita ere, ez? Coviden egin zizun como klik hori, eta nola izan da, Bilbora joan, azkenean, pues, hiri handiago bat, eta gero, pues, full sartzea karrera batean, antzerki karrera batean, ez? Baita ere dela ezberdina. Bai, pues, Bilbora joatea pixkat gogorra izan zen momentuan. Zein nineagoen bizitzen nire herria oso herri txikia dela, eta ni, pues, landa eremuaren inguruko hausnarketa asko egin ditut, eta, osea, badakit landa eremuan bizi nahi dudala. Etorkizunean, orduan, etxe oso polita batean bizi nintzen, eta hori uztea Bilbora joateko, ez nekien, osea... Baina, eske, egia da Bilbo oso hiri, no sé,
maja. Osea, niretzat, oraintxe bertan... Kutxuna da zuretzat. Bai. Jo, pues hori, antzerkiaren aldetik, eske proposamen pilo daude. Hori bai. Gero rodaje pilo daude, lan egiteko ere, oraintxe bertan nik ezin dut, ez daukat denbora, baina aukerak daudela antzesle bezala. Eta gero, musikaren aldetik, oso proposamen kultural anitza dago, eta hori azken finean asko ematen dizu egunerokotasunean. Eta gero jendearekin, eta oso pozik nago orain, baina bai egia da, hasieran gogorra izan zela. Eta gero, dantzertien aldetik egia da, naiz eta oso gogorra izan, edo nahiko kaineroa izan, ordu asko eman behar dituzu horre ikasten, eta entxeguetan, eta lanean, eta dena delakoa, zaude denbora guztian sormen prozesu baten barruan, ez? Eta sorkuntza dago hor, en plan, la kreatibidad. Borborrean, bai. Bai, orduan ematen du, zaude hor sintonia horretan denbora osoan. Eta hori probesten baduzu musikan arloan edo proposamen artistiko ezberdinetan, hori eskertzen dabe, bai. Egia da azkenean ni ez daukadala denbora, asteburuetan edo bolo, entxegu, pakipaia, egon guztia, hori da neketxoa, bai. Baina oraintxe bertan nago pixkat hornetan. Claro, eske egia da, oso urte intentxo bat ira eta diozuna, ez? Dago hor kreatibitatea sormena eta borborrean, baina gero ere denbora falta da. Bai. Baina gero baita ere, ateratzen zarenean hortik, gero kostatzen dena da, zakit, sinergia horretan edo sartzea, Claro, eta bilatzea momentuak hor, eske, zaude, egunero 8:00 3:00 antzerkia egiten, gorputzean, sorkuntzan, hori da, niretzat da privilegio izugarria, horregatik ari naiz ikasten, niretzat da un lujo, sorte bat, ikastea 29 urtekin, gaitasuna izatea hori egiteko. Horregaitik nago, egia da, lasaiago bizitzen ari dudala aurten ikasturtea horregaitik, ez? Badakidala, hau dela disfrutatzeko egiten dudan zerbait ikasteko bai, baina sobre todo, da opari bat egiten diodala nire buruari. Orduan, horretik anabiatuta, dena da oso guai. Claro, bai, eta egia da, kostatzen dela perspektiba hori izatea baita ere 18 urterekin, edo duzunean helburu bat edo presio bat, zure buruarekiko, ez? Bai, eta antzerkiaren munduan, eta, pelikulen inguruan ere, esken finean, daude kontzeptu asko oso nahasiak, ez? Adibidez, aktriz igual a famoso, zurra, hori badakigu ez dela horrela, baina igual 18 urtekin sartzen zara eta pentsatzen duzu dena izango dela, errazago edo, no sé, contener una cara bonita igual, vale, baina eske gero inbeste dira kausalitateak, ez? Perfil zehatz bat bilatzen dutela edo, jo que se, bizitzako momentu batean zaudela edo beste, bai, nik uste lehenengo urtean eta bigarren urtean ikasten duzuna gehien bat da eskolan errealitate hau ulertzen. Bai, lur hartzera, ez? Bai, bale, esto que es. Bai, eta gainera, eski, claro, hori ikastera joatea, kontzeptu horrekin buruan, ez? Da como frakaso sentitzea, ez? Zer, azkenean, iaia hori da ezinezkoa. Eta frakasoa da prozesuaren parte, eske beharrezkoa da ikasteko. Beharrezkoa. Eske bestela, ondo egiten baduzu dena hasieratik, eske ez du zentzurik. Ikastea ez da zer. Bai, baina, ni ulertzen dut, 18 urtekin, zailago dela prozesua beste modu batean bizitzea. Dena den ikuste nire kideak adibidez, son unos cracks, eta super ni flipatzen dut, 18 urte dituzte, baina eske dirudite, ni baino helduagoak batzutan. Eta gehiengoa itira 18 urtekoak? Nola da baita ere hori, ez? Bai, nire kasuan gehienak dira, sartu ziren 18 urtekin, aurten dituzte ja 19-20. Baina egia da justu gaudela ni eta beste kide bat dela helduagoa, eta,
ekilibramos un poco las aguas, horrela, bai. Zenbat zarete klasean asko, edo? Lehenengo mailan sartzen dira 15 pertsona. Bale. Baina gero beti daude mugimendoa jendea joten da, jendea errepikatzen du, orduan orain gaude pilo bat, la verdad. Bai, asko. Baina arraroa da, ze normalean, horrelako ikasketetan amaitzen duten laugarren maila dira gutxi, osea, pertsona gutxi, ez 15 kasi inoiz. Baina gure klasean, ez da, eman dira hainbat gauza eta bapatean gaude 14, baina gero beste 2 neska etorri dira Kanarisetatik eskatu zutelako traslado expediente. Bale. Orduan bapatean gaude pilo bat klasean, ez? Ez dela batere normala. Baina, bueno, igual hori da gustora gaudela, ez dakit. Bai, hori da, bai. Eta zaintzen dugula taldea eta jendea ez dela, osea, bai, gustura dagoela eta egon nahi duela bertan. Osea, bestela, bai. Baina, bueno, hori depende del curso. Claro. Eta gero, saretze horretatik, osea, azkenean ordu asko paratzen dituzu elkarrekin, eta sortzen dira horrelako ideiak zerbait egiteko zuen artean, edo? Bai, adibidez guk orain eta beste behikide aurkeztu gara lehiaketa batera, teatro breve. Eta... Bilbon? Bai, pabellon 6, ezakitu ezagutzen duzun. Ez? Eta, bueno, espazio bat eta egiten dute lehiaketa hau. Eta dena hasi zen klasean geneukan txantza batzuekin, ze gu garen ez milenia eta haiek generazion Z, horrekin hasi ginen jolasten, eta egin behar dugu monologo bat, edo antzeslan bat, eta egin dugu, azkenean, osea, bai. Eta, bueno, aparte beste gauza batzuk ere sortzen dira. Eta nik uste ia igual laugarren mailan hori buruz pentsatzeko denbora gehiago duzula, ez? Eta, zer egingo dugu ateratzen garenean, zagatik ez dugu egiten oso tipikoa da eskolatik atera eta konpainia bat sortzea lagunekin, klasiko kideekin. Baina, bueno, momentuz, ondo. Eta nahiko zenuke hori egin? Zure konpainia sortu eta... Bueno, orain sortan badaukat nire konpainia, berez, erropaten dira Maria Araizekin. Bale, oza, horrekin jarraitzen duzue? Bai, oza, egia da azkenengo denboraldian ez dugula zer egin. Egon zerte zuen? Bai, ni nagoen ez Bilbos. Oza, bai egia da, proposamenak ateratzen badira, egiten dugu boloa, Oza, daukagun obra egiten dugu. Baina, bueno, zaila da, badakigu nola den, eta hortan gaude. Mantentzen dugu eta gustatuko litzai gauke etorkizunean ikuste proiektu berriak sortzea, ez dakite gai antzekoekin edo beste zerbait, ez dakit. Baina, bai, osea ez dit, gertatzen zaidana da, uste dut proiektuak beti egongo direla, ez? Hori bai egia da, bai. Autogestiotik abiatzen badazara, espero baduzu norbait etortzea eta esatea, te queremos fichar para no sé qué, pues igual ez, baina zure, autogestioaren bidez, nik uste proiektu asko egin aldire. Horiekin bizitzeko diru nahiko egitea. Claro, hori da movida, ez? Azkenean nik uste, eta horren txertan gertatzen ari da, ez? Jende asko ari direla proiektu artistikoak egiten, ez? Baina, claro, asunto da gero horrek daukan ibilbidea batzutan dela oso txikia, eta, claro, azkenean baita ere zer egiten duzu, ez? Urtero zerbait sortu, bolo gutxi batzuk egiteko, eta... Ja, nik uste hori dela saiena, bilatzea oreka hori, bai. Baina, bueno, prekarietatean bizitzen badakigu, pena handiz, baina badakigu. Ateralko gara egu traktoreekin, ere? Bai. Fokoekin eta kamerekin. Furgonetekin, uste ez, industria honetan dagoen gehiengoa. Alokatutak, furgoneta alokatutak. Bai, furgonetak, bai. Bai, la verdad, osea, zaila da, baina, bueno, jo que sé, bilatzeko, osea, badaude bideak, egiteko pixkat, ez dakit, espero dut. Bai, noski. Eta bestela, pues, ostalaritzan lan egin badugu, pues, jazta, pues, egingo dugu. Ez que, ez da beste bat geratzen, osea, bai. Eta baita ikusi egin duzula proiektu bat, bueno, ez dakit talde berri horrekin edo gula deitzen dena, ez? Bale, ez. Edo ez. Osea, gula da nire laguna Jon Mitzelenaren proiektu bat. Konposatu ditu 7 abesti, 7 bekatuekin, eta hitz egin zuen bere momentuan Litzarrako musikari ezberdinekin, Paurekin, nirekin, Raimundo Elkanaster uste dute egingo dutela bebai, beste jende batzukin, eta bakoitza abesti bat.
Ni aukeratu nuen Gula, eta idatzi nuen letra eta melodia, eta grabatu genuen, eta nik esan nion, a ber, ja que abesti polita geratu da, egin behar dugu bideoklip bat, ez? Gainera ze bideoklip gozoso, ez? Hori da. Bideoklip hori da, como... Bai, eta deitu nuen nire laguna Sandra, dela artistaza bat, eta zina, klaro, egingo dugu, eta jazta, ekipazo, eta... Bai, Sandra, bai, etortzen den, demoraldi hau ja daukagu ja itxita. Claro, justo bera dago orain Mexikon, así que... Joder, a gusto. Baina hori, osea, azkenean niri gehien eskertzen dudana, da hainbeste lagun artista izatea, eta sare hori erabiltzea, ez? Osea, bai, gero ni Sandra laguntzen digu honekin, gero gu beste movida batekin lagundu aldiogu, edo, berbaitu, jo que sé, lo que sea. Sinergia horiek lantzea eta mantentzea hori da, autogestioa eta prekarietatetik ateratzeko modu bat, lagunak. Bai, egia da. Gero da batzuetan, movida honetan igual ez kasu honetan, baina baita ere favoren asuntoa ere gertatzen dela. Ja, bai. Eta, niretzata como superguai, en plan de, venga, proiektu bat ematen diate eta ze lagun egituko diet, hau egin aldetateko ez, baina batzuetan ere lan egin behar duzu favoren bitartez, ez? Eta hori baita ere dauka hor puntu bat, seguro ditu beharko baldin badiot, ez dakit, nire lagun zurginari, ez diot... Ja, bai, egia, osea, ni justo proiektu honetarako, Gularentzako egia da, justo delako oso proiektu puntuala, eta justo Jon eta Biok eta Sandrari ere planteamendua gustatzen zitzaion, eta, bueno, ez dagoen dirua, zero, osea, partimos de zero. Baina egia da ni aldudan guztietan ordaintzearena, bai, osea, eske guk ez badiogu balorea ematen gure lanari, eske ez dio inork emango. Bai, hori da, beste taldearekin adibidez, hasi naizela. Zemadoz. Bai, zemadoz, ez dakit zeri buruz hitz egiten ari naizen. Guztiari buruz? Bai. Azkenean? Bai, ikusten dut pixkat nire izaera dagoela zatituta ez, hau da Karla 1, Karla 2, Karla 3, eta bakoitza dauka bere... Bere proiektu txikia. Bai, bere arte sortzeko gunea. Eta ezkutu dela... Pues orain justo, bueno, daramagu urte bat ensaiatzen eta justo abenduan atera genuen EP bat, diska txi bat, ekarri dola. A ber, erakutsi. Gainera eski egiten dut graziaz, eski ikusten ari dut, gertatzen ari da gauza bat, kolorekin? Bai, kolorekin. Bai, ez? Dago, arrosa. Bai, como... Egia. Bai, incluso hor... Zer guai. Bai, eta... Barne piztiak. Bai. Eta pues eskuturekin hasi nintzen orain dela urte bat edo, elkartzen beraiekin, eta pues abenduan atera genuen EPEA, eta martxaren batean ematen dugu gure lehenengo kontzertua. Ah, behitu? Bai, eta gaude horren saiatzen aberse ateratzen den. Bai, beste movida bat da, osea da... Beste estilo bat? Bai, da, más metal, rock, hardcore, ez dakit. Osea, niri, bueno, berez... Deitu nindutenean nahi nuen frogatu beraiekin abestera, eta ni entzun nuen, en plan, el rollo hardcore, eta nik ezin dut abestu horrela, ezin dut, osea, ez da nire estiloa. Baina, pues, atera dira gauza polita. Oso interesante. Bai, utzi naute nahi dudana egitea, osea, que... Claro, eskertasuna izatea hori garrantzitsua da. Bai, erabat. Eta hor, gabiltza. Bai, da, osea, oso... Eta hori da Bilboko jendearekin egin dut? Ez, Iruñako jendearekin. Osea, egontzara hemendik gara tortuan. Bai. Adibidez, nik uste gaur duzu lentsaioa, hauekin da? Bai, hori da, bai. Osea, egia da, antolatzen dudala entxeguak aprobetzatzeko, etortzeko, igual Bilbotik Iruñera, eta gero Lizarrara joan, eta ensaiatzea Zaunkarekin, edo Zaunkarekin Mutilban bizila Marta bertan, edo, pues, bueno, tetrisai egiten, gutxi gora bera, pues, ondo. Biara duzu klase Bilbon adibidez? Bai, bueltatu behar nahi zero, osea, ensaio pizkatxo bat, eta buelta. Bai. Baina, bueno, azte buru honetan, descanso, por lo menos, segero ya oda berria edorriko da kaina. Claro, boloekin eta jazten zarete a tope. Ja, bai, osea, egia da, justo aurten atera dira bolo nahiko Zaunkarekin adibidez, baina esaten ari dugu ezetz. Bai. Pues, eske, hainbeste proiektuekin, Marta adibidez, dela gitarra jolea, pues, baditu beste bi proiektu aparte. Gero Pau ere eta Melokoton, bueno, hor dago ere, gero ni ezkuturekin, eta, bueno,
Bagoaz, haciendo Tetris entre todos los taldes, Ja. aldugun bezala, baina hobeto. Bai, eske bestela hartzeagatik kontzertu guztiak gehiagi da. Ere, lan erritmoarekin, ze, ni ikasten, lanean ere, pero ikasten nabil, baina alba eta pau lanean daude astean zehar, orduan, klaro, aste bururo kontzertuak baditugu Euskal Herri osotik, pues, nahiko neketxoa da. Ni, porque soy una animada, eta niri dena ondo datorkit baina, egia da, ondo dagoela poliki joatea, eta udai atorriko da, beteta. Edo ez, baina, gaude pizkatu lan, lasai. Batzutan behar da, ez? Bai, eta gauzak ere, pues... Zaintzeko eta disfrute hori ez galtzeko, ez? Hori da, bai. Zaila dela, askotan, sistema honetan, beti presaka, korrika, produktibitatearen menpe... Gainera pentsatuz ez, igual, zetxasko esaten baldin badugu, igual ez gaituzte dituko edo, ez? Bai, beti dago beldur hori, baina, pues ya está. Bai. Baina, diozuen, nik uste dela supergarrantzitsua baita ere gure burua zaintzea eta disfrute hori ez galtzea, ez? Bai. Porque disfrute hori galtzen duzunean, orduan zertareko egiten zu boloa, ez? Claro. Zer zen zaunka baino lehen zegoena zaunka sortzeko, ez? Hori da. Edo berrintza, edo beste proiektu bat sortzeko, ez? Bai. Eta hori galtzen bada. Egia da askotan, ikusten dugula gure buruak, en plan de, eske, hain gustora gaude, jodezak egula egun guztietan, ez? Eta ensaio egun guztietan, eta oso gustora gaude elkartzen garenean, eta musika sortzen, eta musika jotzen. Baina egia da, hartu behar dugula, patxadatze bestela, bai. Baina, horrela gaude pizkatea, baina, bueno. Eta gero, etorkizunera begira nola ikusten duzu zure burua? Osea, esaten duzu, igual, antzerkia zegoela hor etorkizuneko profesionalizazio horren... Bai, esan dudana, azken finean, badakit ikusten dudalan ere burua farandularen munduan. Gustatuko litzaidake asko aktore bezala lan egitea eta horrekin bizitzea, proiektuekin, ez? Proiektuak ateratzea, musikarekin ere también me va genial. Osea, ez dakit nola, baina farandularen munduan fijo. Bai, Osea, hori da, ikasten hasi nintzenean, deskubritu nuen zerbait. Hau dela mundu, hau dela niri gehien gustatzen zaidana, edo motivazio hori ematen didana. Beste lan guztiak. Baina, aldi berean ez nagoela superitxita, malgutasuna daukat, eta badakit beste edozein gauzan lan egin behar badut, nire proiektu artistikoak mantentzeko egingo dudala. Eta listo, ez nago, no, yo si no soy artista no soy nada. Bestela ez naiz ezer izango. Claro, bestela zaila, bai. Bueno, ato berintzade energia guzti horrekin, a ver ze ateratzen den. Bai, aterako dira gauzak fijo. Ez dauka zalantzarik hori buruz. Ze guai, nik uste hori baita ere perspektiba horrek ere laguntzen duela, ez? Bai. Osea, azkenean bazaude horrez, ez dakit, dirdiratxu, ez, ikusten aber zer datorren eta... Bai, también te voy a relajar, ezin da esan baietz denari. Ezkoa ere existitzen da, ezkoa existitzen da. Hori da zure burua esaten dizuna. Bai. Bai, oso tendentzia beti baiet esateko. Bai, baina dena gustatzen zaitez. Bai, eske abestean asko gustatzen zait. Antzestea, baina eske ezin dut egin 28 proiektu. Osea, ja 10ekin nahiko. Bai, ostra, marbaldia asko. Ez dira inbeste, espero. Ez uste dut ez. Bai. Baina hori, egia da nire buruari ere esan behar dio dela ezkoa ere esatea. Eta igual ezkoa esatea ez du esan nahi etorkizunean ez dela hori egongo. Hori da. Eta jazta. Ere produktibitatea eta sistema kapitalista honetan dirudi dena orain eta hemen egin behar dugula, ez? Eta gauzak beraiek denbora behar dute, izateko, sakontzeko, no sé, kalma. Ba oso, ongi, joango gara ja ere gu bukatzen. Bale, bai. Baina badaukagu azkeneko galdera bat, nik ez duela prestatu baizik eta aurreko gonbidatuak. Eta gero zu aurrengo gonbidatuaren utzi beharko duzu bat. Bale. Ai, que...
Eta hau da, zer ikusi nahiko zenuke taula gainean eta Euskal Herrian orain arte ikusi ez duzuna? Ze zaila. Ze zaila. Ez que gaur egun denetarik dago. Hori egia da. Ze zaila, a ber, zer ikusi nahiko zenuke taula. Taula gainean eta Euskal Herrian orain arte ikusi ez dena. Igual ikusi duzu, baina ez hemen, edo... Ja. Ez dakit. Nik uste, edozein proiektu fusioa egiten dutena, osea, como pero más, desde una perspectiva, en plan, a ver, es que, no sé... Ze zaila, madre mía, ez dakit, es que, osea, uste dut, gaur egun denetarik dagoela, edo non, eta oso zaila dela originala izatea eta zerbait berria aurkeztea. Baina bait, uste dut, igual, gustatuko litzaidakeela ikustea, zerbait, holan, kaineroa, fusionatzen duena musika, antzerkia eta dantza, eta mezu politiko eta sozial batekin. Que segurazki badago ja horrelako proiektu bat, baina, bueno, pues... Horren, osea, gehiago, ez? Bai, eta que sea más... Bai, más mamarratxo. Claro, bai. Adibidez, nik uste Euskal Herria falta dela baita ere performance art gehiago, ez? Hori, bai, hortikan, bai. Badauka bagaude oso mugatua, ez dakita, alorra askotan, ez? Bai, egia. Hortik, zerbait. Igual, Latinoamerikatik sortzen diren proiektu maz experimentalak eta performatikoak, horrelako zerbait. Baina hemen kokatua, ez? Euskal Herriko konsten... Estaria guapo, Baduzu, beste, 11. proiektua. Batzen dituen 10, orain 11. Bale, eta ni pentsatu behar dut orain. Hori da zure txanda, emango dizut ezabatzekoa eta Klariona. Venga, hitz egin dugunez artearen helburuari buruz. Perfecto. Perfecto. Galdetuko dio. Filosofear un poco. Esango dizut, zer dioen. Mila esker. Listo, hau izan da dena, eta geratu zaizun zerbait hor tinteroan. Ez dakit dia zer esan duan, ose. Ez dugu nahiko repaso potentea. Mila esker gombiatzagatik. Zuri etortzeagatik. Eta bueno, sorte hon. Aber urrengo elkarrizketan zertaz hitz egiten dugun, edo nola aldatu den. A ver, igual bapaten naiz kamarera y punto. Sin nada. Ez dut uste. Ez dut uste nik ere. Hemendik bosturtetara bintzat, nik uste dukazela energia jarraitzeko. Mila esker, Carla. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.